Arratsalde on guztioi, Kantabrian gara gaur, Astilleron, turraren ostean orain estropadak, jarraian zazpiretan gaur ETB kantxa, menu ederra prestatu dugu, kirola maite duzuen guztiontzat. Heldu da ustailak bi, 10 estropada, San Miguel Ligan bata besteren atzetik hemen. Asteburuero, puntu garrantzitsuak jokoan, eta gaur 4 urte pasata gero, berriz ere, hementxe estropada, Astilleron erlojupeko lana, hemengo Soliako itxasadar honetan eta Astilleroko portua hor duzue, eta Baian, Santanderko Baia hor bertan da, eta hortxe izango da, kanpoko balitza, estropada eremu klasiko bada, ezagutzen dugu, aspaldidanik, gogorra arraunlarientzat, ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Uztaila, bete-betea dator, puntu oso garrantzitsuak batipat kluba palentzat eta horrela izaten dira, baina bestentzat ere bai, broma gutxi hemendik aurrera. Oso gutxi, Sevillan dauneako ikusi genuen, duela 2 aste, ze berdintasun dagoen, eta gaur Astilleron gara, esan dezagun, duela 4 urte 2012an jokatu zela, azkenekoz, estropada ere munetan, erlojupekoa, orduan kaikuk eraman zuen, gainera marka oso ona eginda, eta hemen sarrerakoan motxean aipatuko nuke, baldintza benetan gorrak, marea ardian jokatuko da, ura behera, honek esan nahi du, beranduago arituko direnek ondo gutxiago izango dutela, ea korronteak zer egiten duen, eta gero azken orduan, espero ez genuen beste osagai bat ere bai. Haizea ere mugitzen hasia da. Haizea, sirimiria ere bai, eta baldintzak aldatu dira pixka. Zazpiterdik aldean orduan garbi izango dugu zer gertatu den, baina orain nik uste guztio gaudela, zer gerta, zer egin pixkat ez baitakigu, arratsaldeak eta baldintzak, zer egingo duten eta nondi jo behar duten treneruek. Alaxe da, hemen ari gara ikusten, portua, hemen Santander ondoan, inguru honek industriari dagokionez pisu handia du Kantabrian, 20 graduko temperatura, ezetasuna altu xamarra gaurko honetan, eta temperaturak eta ezetasunak aipatuta, gaur hementxe dugu, Sara Gandara nondik etorriko eta Eltximorazo saioko grabaketak egin eta gero, hementxe alai eta irrifartxu, arratsaldeon Sara, ongi etorri berriro, zer diozu, zen moduz hor ordezkarien armailan? Eskerrik asko, Mikel, arratsaldeon, Ibon, ikusentzuleak, egia esan, Txinborazo baina hotz gutxiago egiten du gaur hemen, baina hala eta guztiz ere, giroa pixka bat narrastu egin da, Sirimiria daukagu, haizea ere bai, eta zeuek aipatu bezala gaur, marea dugu kezkaiturri nagusia izan ere, orezko txandakoek izango dute ondo gutxiago, eta hori esan bezala kezkaiturri nagusia da. Hemen, ordezkarien armaia honetan, zintzo daudeia da presidenteak eta klubetako ordezkariak, estropadan zehar beti bezala, ohitura onak ez dira galdu behar eta beraiekin hitz egiteko aukera izango dugu, beraien iritziak plazaratuko ditugu, eta orain laster, 3 minutu barru, hasiera emango zaio San Miguel Ligako 2. estropada puntuagarriari, eta esan bezala kurioso batzuk bai, baina euripean ikusi beharko dute gaurko estropada hau, Mikel. Ederki bazera, aterpera joan da Euskal Telebistaren bidez ikusteko, aukera aproposa dute, eta emakumeak epatuko ditut bizkor, lanen jardun dira eta Gipuzkoako ligako lehian, Bilbon, Deustuarrak ere hor direlako aurten ligan, da posten gara, traineru atera dutelako Bilboko emakumeek, San Juanek irabazi du Ibaikaren aurretik, 72.000 eskas, 3. hori jo sortzira, bada, hor emozioa baita ere. Bai, eta San Juan darrek, asteburua aurreko atzuten honegi esan emaitzei dagokionez, Ibaikak 2 estropadetan aurre hartu zielako, eta begira, zaplasteko bat jasondoren, honena berriro bultatzea omen da, eta San Juan darrek hori behintzat egin dute, eta hori otarrak ere, hortxe, 8 segundura gaur, eta haiei ere, helduko zaie, eguna. Hor dauden bitartean, 10 segundu azpitik daudenak, bandera edozein egunetan eraman dezaketan, nire ustez. Halaxe da, eta hurrengo asteburuan emakumeentzat baita ere, postua jokoan, Euskotren Ligan parte hartzeko, eta jaun Andreok, KE Ligako estropada bihar Santurtzin, 4 erditan, Ondarroak orain arte 3-3 irabazita, eta gaur Galiziako Ligan estropada puntuagarria lehenengoa Bilaxoan. Beraz, horrela dago demoraldia, bero, gogora dezagun sailkapen nagusia, Hondarribiak 12 puntu, garaipen bat Sevillan, Urdaibaik 11, Astillerok 10, Kaikuk 9, eta hor txandako ordena, lehen txandan sailkapeneko azken, 4 joango dira, Zumaia, minutu bat beranduago, San Pedro, 3. Minutu bat beranduago Portugalete, eta gero Orillo, erlojupekoa, banaka, eta hor da sailkapen nagusia, esan bezala, hauek orezko txandan izango dira 4 indartsuenak, Hondarribia, Urdaibai, Astillero, Kaiku, 5. tokitik sailkapenean San Juan, Zierbena, Tiran eta Kabo, eta
azken lautokitan Orio, Portugalete, San Pedro eta Zumaia. Beti bezala, erlojupekoari dagokionez, sailkapeneko azkena izango da laneari ekingo dion lehenengoa, eta Zumaiarra ditugu, eta hauentzat erantzunkizun handiko, leia gaurkoa, berriz ere azken postuan ez bukatzea izan behar dauen erronka. Patroien sailkapenean, hor lehen tokian CaixaBanken elastikoarekin Endika Perez izango dugu, San Juan Darra, Alfonso Diazek 2 puntu ditu, David Alvarezek 1. Eta arratsaldea iluna benetan, hemen Kantabrialdean, Ibon? Bai, eta euria ere, euri txikia, Sirimiri modukoa ere bai, bisitan etorri da. Eta urak, orain bai, korrontea handia, orain bera. Orain, lehenbiziko luzean alde izango dute, Mikel. Eta gero lanak gorakoan, orduan kontra izango baitute. Erne, bandera gorria goian. Bai! Badoa Zumaiarra. Hor da Patxi frantzesek prestatutako taldea. Aldaketa bat egin du. Patxi frantzesek Sevillako kuadrilla kontuan hartzen badugu. Badiola barrura, Gorrotxategi kanpora, eta finkatu xamarra badirudi taldea horrelaxe duela jadanik Zumaiarren prestatzaileak, Ibon. Hala ematen du, Estriborreko 5. tostan, alde batetik, estropa batetik bestera aldaketa bakarra, eta horrek esan nahi du, konfidantza baduela, bizkarrezur horretan. Orain dagoeneko, hemen, Pontejoseko zubi hau pasa dute, orain ondo gehiago izango dute, eta segurazki orain erditik joango da. Unai Osa patroia. Zodiako itxasadarra deitzeri baldin badaukagu, horrela du izena, eta hemendikan Bahia aldera doaz. Santander aldera, nolabait Porto handiaren bila. Erne irteeran San Pedro. Bai! Balantza San Pedroko. Uste dute Estriborrekoek, bentxe ojo dutela. Hortoaz, Arostegiren gizona. Bi aldaketa egin ditu, Mikel Arostegik, biak Estriborrean. Borja Martin sartu, Imanol Muñoz ekarrita, eta Mikel Rañales espaldara, aldaketa bakarra egin. Tantza, bat eta gero beste mugimendu. Eta Paborra berdina. Hor ikusten da, zubia, nola ura, bera doan. Bi luze ederra egin zituen Sevillan. Bai. Gaur, ea nola erantzatu. Nire ustez, itxura oso ona eman zuen. Han pekatua, orduan bigarren ziaboan egin zuten, eta orduan bai, goiti bera, erori zen, eta horret, aipa ezagun, Paborraldeko hortan, Orbego oso Arostegi bera, Errota, Karballe daitz, Ortiz, Altza, eskarmentuko jendea ere badela. Tartean gazteak, batez ere Estriborrean eta aurrean. Tatxandako hurrengo biak horiak, lehenengo Portugaletez eta jarraian Orillo. Badoa Portugalete. Horta jarrilera. Eta Angel Gomez, prestatzailea, gaur kanpoan dugu. Aurrekoan lanerako izan zen, baina gaur Kantabriarra kanpoan da. Horia, bihar ere beste estropada bat bada, bihar Zierbenan, Sevillan bakarra izan zen, eta entrenatzaileak gaur, azte bukaera pene osotasunean planteatzen ere ari dira, bi aldaketa egin ditu, Angel Gomezek. Arkaitzola sartu du, espalda Estriborrean, eta Jon Abascal, 5. tostan, Estriborrean. Eta horretarako, Berna Oiarbide, Maztosta Estriborrera ekarri, eta Julio González gaur, aurrekalari lanetan. 10. Sevillan, nik uste dut, San Pedro eta Zumaia atzean utzita, gustura antxera etorri zirela. Hauek alderantziz ondo bukatu zuten estropada. Eta San Pedrotarren aldean, behar bada, eskarmentu gehiago duen kuadrilla dago. Ofizioa, Erne Orilloki. Badoaz Orillotarrak. Bai! Irakoitz Etxeberria. Patroi lanetan, hor ditugu. Aizperro bera ere barruan gaur. Orillotarren artean 3 aldaketa. 3 aldaketa Sevillan jokatu zuen kuadrillakin alderatuta Estriborrean, Anartzlarrea sartu da, Unai Lizarralde atera da, eta Baborrean Oi Erraizpurua eta Aizperro bera lanerako dira. Dantza pixkatere ibili du, eta beste aldaketa niri nobedade iruditu zait, hor barruko kamararekin, garbi ikusiko dugu, Oriotarrak Ipurdiko esponjarekin, azkeneko urtea betan, ni bintzat ez ditut ikusi, eta gaur denak, txintxo pere izenarekin, horra, arraulariak, azkeneko urtetan kaiku bakarri ikusi dugu, Mikel, esponjatxo horrekin. Ozer eskorta Maxu handiaren nolabaiteko ohitura, ez da, Ibon? Berai jaingo dute, zerbait akaso treneruari, edo Ipurdiko tostari, edo zerbait egingo zioten behar bada, eta hor entrenatzaile bakoitza bere liburuska izaten du, eta hori erabakitu dute bintzat.
Ba, hemen ditugu Zumaiarrak. Momentuz, hasieratik kronoa Oriotaren aldekoa dugu dudarik gabe. Orio bizkor, txanda honetan hori egin beharko luke, teoriak hori agintzen digu behintzat. Azkar lortu beharko lukela tartetxoa, aurkariei 2 segundu. Zumaiari 3. 36 palatan. Zumaiarrak kronoa gelditu dute hor, 4 eta 28. Telmo deu traineruko arraularientzat. Bueno, horrela botela izterrean denbora azkarra dirudi, 28. Orain goraka. Denbora azkarrak aipatuta, gogora ekarri beharko dugu hemen 2004an, Astillerok 18, 24 eta 10 egin zuela, baina orduan 5.280 metroko estropada izan zen. Beraz, ez du balio marka bezala, eta alderantziz erreferentzia, Kaikuk 2012an lorturiko hori izango da, 19 eta 10. Orioren tarteak gora doa, Ibon. Portugalete eta San Pedrori 3, Zumaiari 4. Bai, Oriok dagoeneko abantaila politiak, Bigarren minuturako 3 segundu. Orantxe, Ugaitzek abizua aurrekalariari. Ea maniobra nolakoa den. Du dio. 4 eta 25. Zumaia baino 3 bizkorrago. Hor gaurko kanpoko ziagoa horretan, Mikel aurrekalariak ere behar bada geixa goldu beharko dio. Zabal egiatera ezkero, ondo gutxiko tokira joango delako, eta hori ere ikusiko dugu. Begira, orain San Pedro Zabaletik, eta Zumaiak, pixka bat, zerari heldu. Hor dago, akoa, ez da burua ustea, patroientzat, entrenatzaileentzat, hor asmatu behar da. Nire ustez gaur entrenatzaileek daukaten buru austerik handiena, hause. Itzulerako luzean nondik etorri. Edo Zumaia datorren tokitik, korronteari aurre eginez baino, sakonera gehiago ondoan, edo San Pedro datorren bezala, bazarretik ondo gutxiagorekin, baina korronte gutxiagorekin. Horraz matzea izango da kakoetako. Badator Portugalete, hor da jarrilera, balizara hurbiltzen. Zumaia atzetik ibili da, baina orain Oriok San Pedrori 4 eta postera dira Zumaia eta Portugalete. 4 eta 28, hain zuzen Zumaiarrek markatutako denbora Porturen. San Pedro abantailatxoa. Zumaia eta Porturekiko, 1 segundu, luze bakarrean. Bigarren luzea. Zumaia jadanik horti pasata eta jarraian San Pedro eta jarrilera. Eta Orio errenta ederraren jabe, badoa, balitzaren bila, San Pedrori 4, Portugaleteri 6, Zumaiari 7. Hori irakoiz dugu. Marreko eskatu du. Batzuk badatoz, eta handa, ziaboga egiten jadanik San Nikolas otzi. Batxerri, aurrekalari lanetan gaur. Bizarralde. 4 eta 21. Begira nolaldu dio, begira heltzen oraindik. Bueno, hemen dugu, lehen luzean markaturiko erreferentzi sortu. Hor dira, Oriotarrak. Eta 4 eta 21 Oriok, San Pedro 4 eta 25, 4 eta 28rekin Portugalete eta Zumaia. Eta aurrez grabatu ditugu, elkarrizketatxo batzuk eta Zara Gandarrak Aizperrorekin ere hitz egin du. Lankideok hori prest duzuenean. Goazen ba, aurrera. Bueno, ez dakik badakau ez, keska pixkat, marea gora bera, baina nik uste, gaur beste itxiro bat emateko gaigean, entrenamentu egin ditu, eta gu motibota datoz. Tanda irabazi, eta postu txero bat igotzeko eraite du. Ez uste, nik uste, diferentzik etziala gortaino ez. Iasko urtean, 14 segundu ziren aurrenko estropan, da 3. puesto zen, aurten 16 segundua, 9. orduan hor izan da ez ustekoa ez, baina nik uste segundu gutxitan asko gaudela, eta gauzak ondo inberdiala ez. Ez ustekoa, ezer gauza gertatu dik ez. Gaur itxura hona emate deun, da pixkat ikuste deun, hori iztara gure maia. Ea momentuz Oriotarrak lehen txanda honetan buruan dira, eta Zumaia pixkat atzetik ibili, orain ere Portu baino segundu bat atzerago, baina hortxe da burrukan, ea zer dioen Etxaniz jaunak. Aurrera Zara. Angel Etxaniz daukat hemen aldamenean, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, 4 urte eta gero bueltatu gara estropadaren honetara, marea da kezkaiturri nagusiak gaur, ez da?
Bai, danok horren bildura gendun ez, temporada hasi baino lehen hori astillero aipatzen zen, eta bueno, ez dago besteik hemen jarri du estropa eta pasa egin behar hemendikan. Neurria, hartzen nahi zaio Zumaia gorengo mailari? Bueno, ez da horrexe hemen neurria hartzen, baina bai, poliki asentatzen juten gehan, eta neurria hartzen da burruka pixet ematen duen, atzian ba ere, baina burruka pixet ematen duen. Zer moduzko esperientzia, Sevillakoa? Politia. Azte buru politia pasagen duen, emaitzaldetik ezin dugu esan oso hona izan zanigan, baina bueno, garbi daka gure burruka zein izangoan eta hor saiatuko gehu. Sorterik onena Zumaiaren zat, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eta Etxaniz jauna orain arreta oso seguru, lan erditako ziabo gauri jarraitzera, hemen datoz, osaren agindutara Zumaiarrak. Hori jok Zumaiari, orain 10 segundo. Hor da Zumaia. Begira zenbat iratzen duen korronteak, Zabal sartu da, begira. Baliza gainera bota duta. 9:50. Gaur ere. Goiko ziaboga edo kanpokoak oso ezberdina, Hemen, pixka bat, pasa egin beharko du, gero korronteak tirako diolako. Eta han beran berriz, ez du sartu, korronteak tirako duta nahikoa. Kronorik onena hori markatzen, San Pedrori 6, Portugaleteri 8, Zumaiarrei 10. Pentsa Zumaiak, 4 minutu terdian joan da, ia eta etorri, 5 minutu eta 20 segundo. 50 segundu gehiago behar izan ditut. Etortzen, joaten baino. Hortik atera kontuan. Abisua, Ugaitz Mendizabalek bere aurrekalariari eta Erne Ordoaz. Lan erditan San Pedro. 9:53. Ja, Baborrak, Koska polita, Zumaiari. Koska polita. 7 segundo. Beste ikusi duguna, Miguel. Embarkazioak horreka, Zeharo, Estribor-aldetik eta batez ere, Portugalete iruditu zait. Entrenatzaile Kantabriarra duena. Bai, hor... Eta hau ongi ezagutzen duena, Angel Gómez. Bigarren garabia dagoen, garabi hori dagoen, motor horren kontra. Oso hurbiletik. Bueno, estropa deremu berezia da, telebistari begira, gure emanaldiari begira, ikuspegi politak ere bai, Begira harra unan geluak, Eta San Pedro eusten ari da, Bai. Paraketan, Porturen aurretik izango da San Pedro, Garbi, bigarren ziagoa. Garbi. Berriro, atera egin behar izan du. Zuzendu egin behar izan du. 9:47. Zer gertatu zaion aurrekalariari, Hemen korronteak asko tiratzen du. Beraz, pasa egin behar du patroiak pixkat. Eta aurrekalariak pixka bat itxaron. Irakoitz Etxeberria. Bazen hori jotarrekin. Ondo bukatuz, 35 palaterdiak gure kronoan. Hor da hori jo. Hori jotarren batio guztiak hor lanean. Orain, ea maniobra nolako de. 9:28. Bueno, Kontrolpean dutxan da, espero genuen, eta betetzen ari dira hori ondo hori jotarrak, baina zer da, San Pedrori 4 segundu, eunenekoekin dantzan 4-5. Asko, gutxi, lan erditan. Hor kontua da, lehenbiziko ziabogan, horiok San Pedrorekiko 4 zituela, eta orain 4:5, bat gehiago. Datu hori, horrela, salduta, ederki entzungo dute San Pedrotarrek. Egia da, egi hutsa. Eta Portugalete eta Zumaiaren artean, beste lehia, 4 segundo. 4 segundo, bada zerbait, baina ez da guztiz erabaki horra. Momentuz, lan erditako lana ikusita, hori jo nagusi, espero genuen bezala, eta San Pedro txukun. Oso txukun ere. Zebilan ere ondo aritu zen, pekatu egin zuen da, osotara erori zen. Hemen bestea, Miguel, hemen berakoan, Estriborrera asko jotzen badute, han Ponteko zaldean, hor, fadura handi bada, eta ondo gutxi izango da. Hori batipat gero, horrezko txandan eta orduan antzemango da gehiago. Hemen beste 50 minutuan, zenbat jetxiko den ura.
Portugaletek egia esan ez du bigarren ziaboga onik eman, Joseba Gandoi, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Edo nolare, borroka polita ikusten ari gara gaur astillero. Bai, borroka polita ikusten ari gara, bueno, gure objektiba da bi atxetik geratzea, baina, bueno, gaur pixka bat txartu egiten ari gara, baina ondo. Sevillan atzetik San Pedro eta Zumaia, gaur ere asmoa hori da beste bi ez da atzean ostean. Beste bi, eta pasoka pixka bat gora igo, baina, bueno, pixkanaka bi atxetik ustea da gure helburua. Joseba, estropada eremu honek zerresana eman du, ondoa gutxi dela eta, marea dela eta, egia esan, lehendabiziko txanda honetan, baldintza hobeagoak izan dituzu zuek. Bai, bueno, horrela da. Ez da gustokoa gustu egintzat baldintza berdinak eukitzea, baina, bueno, tokatzen zaigu. Sorterik onena jarrieran entzat. Ba, eskerrik asko. Zumaiak 14 eta 32, hirugarren eta azken ziabogan. 14 eta 32. Portu eta Zumaia orain galtzen, hori horekiko. Bai, eta Portu eta Zumaiaren artean 5 segundo, hori ere bai. Eta eusten alderantziz San Pedro. Hori jo, San Pedro hori 5, 12 Portu, 17 Zumaia. Azken maniobra San Pedro tarrentzat. 14 eta 16. Oska, San Pedro Zumaiari. No, segundo, pentsa. Bai, orden bat. Handia. Ederra da hori. Lehen ere esan dut, baina ikusten ari garena, 50 segundo, azkarra gotoaz bera, gora baino. Eta hor arraunke eta zeharo aldatzen da. Atez ere berakoan, orain Portu eta hori ikusten ditugu, hor arrauna sartu bai, baina pasatzei keragarri kostatzen da. Keragarri lan nekeza izaten da. Horiok lehenengo luzean, iru esango dugu, 3 eta piku sartu dizkio, 3 segundu, San Pedro hori eta hortik gora, 2 luzetan, eusten ari zaio. pare bat, bai, horrek esan nahi du, San San Pedro lana egiten ari dela, Lanean, ondo. Bueno, hemen dator, jarrilera. Mancebon, patroi, gaur ere karpintero lehorrean. Hala da. Abisu aurrekalariari, Julio Gonzálezi. Ondo trabestuta sartu du. Hortxe daba, 14 eta 27. Zumaiari post. Errenta hona da, 5 segundo luze baterako. Kudeatzeko. Hori da. Bai. Orain gainera, Portugaletek beste abantaila dauka. Zumaiak egiten duen bidea segi dezake. Eta asko gota, Zumaia bezin gaizki egingo du. Okerrago ez. Men horio. Hemen ba. Bazen hori jotarrekin. Abisu altxerriri. Gira paborra abantean, Paborra abantean, Ia geratu ere egin gabe. 14 eta 13. Oazen dio irakoitzek. Egan egin behar da hor gero, azken luzea. Ateratzei keragarri kostatzen da. Hori jok 14 eta 13, San Pedro 14 eta 16. Portugaletek 14 eta 27, Zumaiak 14 eta 32. Eta maniobra ostean, 3 segundu. Adierazten dizkigu GPS-ak. Horiok traineru bateko errenta, San Pedro hori. Eze, posa emango diona honek, Libiako kuadrilari. Uriotarri berriz, alderantziz. Horain, guztiak begira. Zeharo estriborrera torri. Oraindik estropada ez da bukatu, lana badago hemen, baina gaurkoak auspoa emango dio Arostegiren taldeari San Pedro hori. Lehiaketa gutxi, gorde, isilik lanean jardun, Sevillan estropaderdia oso ona, gero gora beratxoa, gaur hori horekin konparaketa eginda oso estropada serio egiten ari dira San Pedrotarra. Jose Manuel Oiarbide, eusten ari zaio San Pedro gaurko estropadari, Bai, hasieratik hasi ondo eta ikusten dugu hori jokin hortxe da biltzala. 3-4 segundo ez da bentaja handia, baina ja gauza gutxi gelditzen da bukatzeko. Lankidek esan berdi dute, honek motibatuko zaitu, Ba, asko, ja, lehungan Sevillan tokatu zana eta jazta, ez da, hoi erruat izan duzan guria eta hoi zuzendu dugu, eta garo gauzak ondo di joazti eta ikusten da, hor guazela hori jokin.
Zalantzarik ez zegoen, ez? Gaur Orio indartsuena zela, txanda honetan bai behintzat, hori eustea bada asko bai. Bueno, gu oso ondo gabitza, entrenamentuetan ondo ibiliga, pretemporadan bi estropa bagari ginen, baina, bueno, gure posibilitateak gutxi ginen, eta gaur hor daude, 4 segundo eta hori jogin, eta lehenko estropa egin ditu nien beste iztigu, kendu, Sorterik onena Libiarentza. Vale, eskarrik asko. Oiarbide jauna, posi, ea da, mezu hau entzun behar dugu. Grande ataque y espalda, ágil, en 2, 2, Ugai, Bizkarra eskatzen dira. Ataken haundi, pixka bat moztu egingo dute orain, azken txamparako. 40 palan datoz. Hemen dator Zumaia. Portugalete 6 segundu bizkorrago dator. Portugalete Zumaia baino. Zumaia azken txampan jaun Andreo. Amar pala. Solia itxasadarrean. Guarnizoko ontziola bandera. Hori da hemengo izena. 15. edizioa astilleroko bandera errezagun lertzeko. Hor da Zumaia 19 eta 53. 19 eta 53 Zumaiaren demora. Begira zeinen ezberdinak nondi datorren. Hor, Portugalete, nondik Orio. Hor batetik gone, bestetik joan, ez da gauza bera, inondik ere. Tartea gora doa, Esango nizuke orain Portugaleteri maniobra garaian 13, orain 16. San Pedrori ere bai Orio. San Pedrori ere 3, orain 6. Irakoitzek hartutako erabakia, edo Oriotarrek hartutako erabakia, ematen du palekoa izan dela, Segundutan behintzat, hori abantaila lortu dute. eta ura pasatzen ari direla, Ibon. Bai. Argi dao. Ematez pasaio alperri dago. 19 eta 26 San Pedro. largo. ¡Ay! ¡Está la remada! ¡Está la remada! ¡Ahí atrás! ¡Atrás! ¡Atrás! Luzeo amantzebon. Luze egiteko eskatuz oraindik ere. ¡Ay, sigue! ¡Ay! Zumaia baina 7 bizkorrago. ¡Ay, sigue! Hor argi dago lehenengo helburua, lehen urtean playoffean ibilita eta bat atzetik guztia. Ura zuzenean jetxiko da eta. Eta momentuz. Zuk izango duzu gero aukera playoffea. Bi erlojupekotatik, bitik bi. Noski, Zumaiaren helburuare hoxe izango da. Aldala bat atzean da, hor dago burruka, talde apalen artean. Azken metrotan, hemen da jarrilera. Zan dezagun, Mikel, hemen bai peirakoan dagorakoan, zubizuloa markatuta dagoela, nondik pasa behar duten. ¡Ahí va 2! ¡Es tierra! 4, atrás! 5, atrás! Portugalete, ikusten duzu San Pedroren demora, 19 eta 26, Portuk 10 gehiago borobilduta, 19 eta 56. Eta 7 bat segundu bizkorrago dator Orillo. Horein bai, San Pedrorekin konparatuta, 7 bat segundu bizkorrago, beraz hor da Orillo. Txampa orain bai, orain minutu ordi bat, Oriotarrentzat. Begira aurpegiak, hortzak ez du eginda. Ustuta dena ematen, horrela bukatu behar. Erio batean begira, larrea, osanbela eta begira. Aizperro bera, erretza bat. Oida, erio hori. Bihotz horiek eta nola ote doaz. Orillo, bai! 19 eta 29. Azkenean, 7 segundu pasatxo, Orillok San Pedrori. Iñaki Arostegi Orio, zorionak, txanda irabazi duzu eta. Bai, eskerrik asko. Aurrez, txandako indartsuenak zineten, baina argibili gaur San Pedro ere finibili da, Bai, egia San Pedro estropa bikaina egin du, eta, bueno, 7 segundu terdi bat aizkio, eta, bueno, ne usten dugu ere lan ona egin deula, denbora ikusi besteik ez dago, estropa oso gogorra gaur hemen ibaian, eta, bueno, emangoz beintza guztua. Estropa daremoa berezia, zerrez? Zerbait gertatu da, Sara Gandara lankidearen mikro horrekin, etena izan du itxuraz, eta ea berehala Arostegi jaunaren iritzi horrekin bukatzeko moduan garen, aurrera Sara? Estropada eremoa zare ginen, zerrezena ematen ari dena, batez ere marea beraka doala, eta
bueno, kezkaiturri nagusia izan dela, Bai, bueno, Ibaian badakigu, Ibaian inoiz ez dago marea geldik, eta, bueno, Laura kamar gutxitan za marea, berak adijua, ikusiko deu zer egin izaten duen, alde guztitako teoriak entzun ditugu, eta, bueno, estropatak ere ikusiko dugu, azkenen zer egin daukan. Hemen, zer zan handia daukate entrenatzaiek, nondik joan, ondo gehiago dagoen tokitik, edo korrontari aurre eginez? Bai, hori da, alde batik korrontea, garbi dago urak geotak gutxiago gongo dela, haizeak zer egiten du, noain nahiko kalma dago, eta, bueno, ikusiko dugu, zer gertatzen den. Ikusiko dugu, eskerrik asko eta zaurionak. Venga, eskerrik asko. Orioren demora orde, referentzia. 19:29, San Pedrori 7, Porturi 17, Zumaiari 23. Iragarkiak orain eta gero bigarren txandan, Kabo lehenengoz eta minutu bateko tartean, Tiran, Zierbena eta San Juan. Orain, iragarkia. Lo tenemos todo dispuesto. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Kantabrian gara Astilleron, Guarnizoko ontziola hemen oso ospetsua izan zen bere garaian. Felipe bigarrenak eman zuen agindua eta gero 16. mendean, 18. mendean hortxe izugarrizko ontziak indietara eta bialtzen zituztenak hementxe egiten zituzten eta haien omenez eta ontziola ura, jakina orain Santanderren ere bada, haren urrengoa, ontziola ona, modernoa, Kantabriak hor badu muimendua, haien omenez Astilleroko herriak, udaleko agintariek erabaki zuten bere garaian klubeko hitz eginda, bandera honi izen hori emate. Astilleroko estropada da, eta ikusi haizea, 5,1 abiadura, lehenengo txandan, ikusiko dugu, honen aldaketa, honen dantza, urrengo bi txandatan, eta bagoaz orain bigarren txandakoekin, Kabo izango da lehenengoz hasiko dena, minutu bat beranduago Tiran, gero 2 minutura Zierbena, jarraian San Juan. Eta hortxe dituzue entenatzaileak, arraunlariak, denak erne, eta lanerako pronto, berehala izango ditugu. Eta alde batetik ematen du, pixka bat hemen izan dugun ilunpe hori nolabait esateko, eta euritxoa eta hori dena kabartzen aldera joan dela, pixkat... Nire irudipena da, goxatzen ari dela. Bai haizea eta bai giroare bai. Orain, korrontea ez hor lehen zubiazpiko abe horretan ikusi dugu, korrontean nola tiratzen duen, eta uste ez dugula ipatu Mikel, baina ilargi berria aztelenean, eta ja oitzen ere hasi gara. Estropak analizaterakoan gora begira. Ilargi berria horrek esan nahi du, koefizientea haunditzen ari dela, koefizientea aritzen badima da, korronteak indar gehiago itsasgora eta itsasberen artean urak indarra hartzen du eta hori gaur ikusiko dugu. Arrantzarako bakarrik ez, arraunerako ere badu horrek bai, dudari gabe. Aur txikia mundura ekartzeko ere badu, beraz. Denerako, hilea mozteko ere bamentzuen, bere garaian da. Bueno. Erne, bai! Bai, orantxe! Hor dira, Kaboko gorria Galiziarra. Karantza barruan izango dute, Orio 9. izan zen Sevilla eta Kabo 8. Ea gaur nola erantzuten dute. Begira, 50 paladan, lehenbiziko txanda, lehenbiziko txampa barkatu. Horantxe zubiazpian, korronta bete-betean harrapatuko dute. Gustavo Vázquez, prestatzaile, Alfonso Díaz patroilanetan eta bi aldaketa Sevillako Koalbellarekin konparatuta Ibon. Hori da, bat estriborrean, Ramon Blanco veteranoa sartu da, eta horretarako Israel Romero 3. tostara ekarri du, gero aurrean Triñanez eta Torrado, tostak trukatu dituzte 5. eta 6. eta gero aldaketa baborrankean, Cristian Laino sartu du, Luis Manuel González, kontrankera eraman da, eta Serradilla 5. tostara. Eta hemen da Tiran, Sevilla 7. izan ziren, eta hor dira, Moañako arraularia. Bi ordezkari Galiziak. Demoraldi honetan San Miguel Ligan, Meirak joan zen urtean, baina galdu eta gero. Eta Kanbadosek ere, Gustavo Vázquezek bezala bi aldaketa egin ditu eta honek ere, bat estriborrean, Adrian Lago, espaldaran sartu du, eta bestea baborrean, Raúl
Kouso, gero mutil batzuk eta... Kantza, bi bandetan, hori normala izaten da, normalean posta hautseko aldaketak gutxitan egiten da. Beti horrek eskatzen du, pixuak eta doltzeko eta hori da. Normalean entrenatzailea bakoitzak postu bakoitzerako, tantenetan ez, baina pare bat mutil izaten ditu, pentsatuak. Eta irteeran Zierbena. Ezagun da, hor zein da bilen. Jimeno Yuka. Badoaz. Jimeno aipatuta, esan dezagun, hemen lan asko indakoa dela, eta estropa eremu hau ongi ezagutzen duela. Pentsa, Astilleron, jatorriz Castrogoa, Astilleron eribilia, eta hau bigarren urtea du, Iker Jimenok Zierbena. Eta bihar Petronor bandera, Zierbenan eta gaur Zunzunegik, Galiziarrak Zierbenako entrenatzaileak, horrela ere luzea du, eta aldaketa asko, bost ibon. Bost aldaketa 12 trainerutan, Zierbenak egin ditu, Sevillarekin alderatuta aldaketarik gehiena. Esan dezagun, Zierbenak aurten, horretarako moduko kuadrilla ere baduela. Bi aldaketa estriborrean egin ditu, Ignacio Fernández eta David Pérez lanerako dira. Eta baborrean, 3, Josu Elizondo, Álvaro Gallego eta Alberto Vidal sartu ditu, 4-6 tostan, eta Eladio Sánchez, aurrean ikusten dugun, aurrekalari lanetan ikusten dugun gizona, espaldan joan zen. Txirrindulari, oia, profesional. Bai, eta irteeran San Juan. Errekauntzia hor da lanean. Eta elastiko bereziarekin, bera da eta patroien zelkapenean lidera, Kaixa sariari begira hortxe, Kaixa banken elastikoarekin, Endika bere San Juan darren patroia. Begira detailea, ia etzan ere egin gabe ari ziren hor. Bizkarrako plan horretan, 53 palan. Joseba Fernandezen kuadrilla. Eta lau aldaketa egitea erabaki du Josebak. Lau aldaketa eta esan duguna tosta artean, aldaketa batzuk ere bai. Bi estriborrean Jon Carrillo, espaldan, hor txapelarekin ikusten dugun mutila, eta Inigo Artzailuz, estriborrean eta baborrean berriz, Ibai Laboa 6. tostan, eta Kari Tolosa 5. tostan. Joseba bera, 5. tostatik, 3. gora pasada. San Juan eta Zierbena parean, hasiera. Kabo segundu bateko atzerapenarekin eta tiran bira. San Juan, Zierbena, San Juan. Lanean dira, txanda honetako lauak, eta lankideok pres baldin badugu, behar bada Gustavo Vázquez Kaboko entrenatzailea pantailara ekartzeko aukera, behar bada Ziaboga ostean hobeto. Hortxe ditugu eta maniobra egiten Kaboko gorria. Aguanta. Lau eta 19. Horiok baino, bi gutxiago ibon. Juan da etorri egin behar, Gaur bai. Beti baino gaur bezalako kirotan erlojupekoan, horrelako egunetan. Hori da. 2010an, hemen, txanda batekoak, urrengo txandakoak baino, 16 segundu gehiago behar izan zituen, bera joateko, pentsa. Korronteak eta zemat aldatzen da. Ea ba, Gustavo Vázquezen hitzoiekin. Aurrera. Sevilla no ha hecho más que confirmar esa evolución de los botes y luego, bueno, sabíamos que también iba a ser un poco complicado el comienzo por el tema de regata, ¿no? Sevilla era un sitio nuevo, Astillero, bueno, tiene las peculiaridades que tiene como campo, luego, bueno, Orio y demás, sabemos que las 5 primeras regatas, bueno, podía pasar de todo, o favorecernos o no, y bueno, tenemos que hacer esa lectura, ¿no? Si el resultado es bueno, mejor seguir trabajando, y si no es bueno, hacer una valoración a que se puede ver. En Sevilla hemos quedado bastante contentos, estamos ahí creo que en la pelea, ahora hay que confirmarlo estos 2 días y vamos a ver. Kabo baino bat gehiago, patroiaren erreferentzia, David Alvarezen markaturiko erreferentzia. Iruditu zait oso zabal atera dela, tiran. Horrekalariak egin ez dio heldu, kosta egin zaio. David Alvarezi, trainerua zuzentzea. Arriba! Hankeko lanetan, estriborren Casas eta baborren Christopher González. Vamos! Sevillan, tiranek bigarren estropa da erdia, hobea egin zuen lehenbiziko erdia baino. Lehenbiziko referentziak ere, atzetik markatu zuten. Hor da Zierbena San Juan baino bat bizkorrago, orain artean. Eladio Orioiu, 4-6, ia 17. Begira. Iker Jimeno.
4:16 orain arteko denborarik onena. Zierbenak eta eman du. Mejor tiempo de regata. Nola ez du zango Bori Bizkor. Horiek azkar esan behar dira. Begira, eta agoneko zuzenduta, ematen duen marra bota dutela. Hirurak toki berdin-berdinetik. Hor atzetik doanak izaten du abantaila hori. Ikusten du, aurrekoan ondi datorren. Eta, bueno... Komeni bada segi, eta bestela zeure bidea hartu. Hori da. 2 segundu bizkorrago Zierbena San Juan baino. Angoian GPS-ean markatzen digun erreferentzi hori. Hor ederki kokatuta gure katamarana. Barruko mikroekin eta nola entzuten dugun, patroi guztiek abisua nola jotzen duten, Emeretzi. 4 eta 19 Kaboren denbora. Gaur San Juanek aurrekalaria ere ondatu egin du. Ibai Ziztiaga geratu da lehorrean, Inigo Arrarasek Sevillan babor espaldan jogatu zuen, eta gaur aurrean da, Arraras. Ea ba, erreferentziari gabe doala hor, patroiak. Bueno ba, erreferentziak hemen dituzue, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztiok. Zierbenak denborarik onenak, San Juani 2, Kabori 3, Tirani 5. Eta hemen, lehen ziaboga ostean, hortik pasatako, balizati pasatako 8 ontziek bitxandatan markaturikoa, Zierbenak. Denborarik onena 4:16, ea Joan etorriaren ostean lan erditan, nolabait beste argazki bat edo beste hausnarketa bat egin adizango dugu. Suso Núñez daukat hemen aldamenean, Tirán, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, quinto mejor tiempo en esta primera virada y eso que las condiciones van empeorando, ¿no? Con respecto a la marea. Sí, pero bueno, nosotros vamos viendo la referencia que tenemos con los de nuestra tanda. Parece que en principio seguimos la línea del primer largo de Sevilla, es un poquito flojo y bueno, a ver si poquito a poco pues nos vamos poniendo un poquito a tono y vamos remontando y estamos por lo menos a nivel de ellos. 4 años después volvemos a este campo de regateo, ¿qué opinión te merece? Bueno, el campo, si se hubieran respetado un poquito los horarios de la pleamar, yo creo que no habría mucha diferencia. Así bajando la marea, pues está claro que cada vez va a estar más dura la regata y bueno, se puede dar alguna sorpresa. Que así sea, suerte para Tirán. Venga, gracias. Que se note de espalda, espalda. Ea ba, Galiziaren patroia hor David Álvarez. Galiziaren arteko lana ikusita, gaur ematen du Kabo, normalean oso bukaera onak izaten dituen arraun elkartea, ba, ari dela sartzen, Momentu hontan Zierbenak ontzi bat, San Juan eta Kabori, 2 traineru Tirani. Eta, datua da, txanden arteko konparaketari begira, hori horren erreferentzia lan erditan, 9 eta 38. Ea, orain Kabo zema markatzen duen. Ba, hori horina, ez du hobetuko, Ez du nes hobetuko. 42. 9 eta 42. San Pedrok 9 eta 43koa markatu du aurreko txandan, eta bigarrena izan da horiok baino, 7 segundo gehiago behar izan ditu. Kabok minutu bat gehiago behar izan du. Gora etortzen, lehen bera joaten baino. Talona mayor! ¡Ay! Talona! ¡Sigue equipo! ¡Sigue equipo! Tirak! Zeinen luze arraunean, orain dikan ere, Begira, zenbatetzan. Eta Kristoferen nola pasatzen duen arrauna. ¡Arriba Moya! Zierben eta San Juanen artean 2-3. Kabori 4, Tirani 8. Erne, Tiran, atzean geratzen ari da eta txanda honetan. Acabar vais atrás, acabar! Eta irudipena haizeak utzi egin duela, Horrentxe ikusiko dute, gure ikusentzuleek, balizako banderatxoa nola dagoen. Ziaboga garaian, hor garbi, berehala. Begira. Begira, zen ondo, patroiak zer egin den, Pasa eginda, propio, gero, korronteak berak tiratzen duelako. 3, ruido, 4, bai! 5! Zierbena eta Orioren artean iruditzen zaiteztela diferentzia hondirik izango, Ea ba, Orioren erreferentzia hor, 9:28, Tiran, lan, baina momentuz txandako azkena da. Hor Zierbena. Gaur ere estribo horretik, zuzunegi. Arina eta ona. Bai, kontraketik gainera.
Eladio! Bai, hartu arau txikia. Bi pala ez ditu galdu, aurrekalaria. Eta esan dio prepara, gero zartu. 9:27, tira ba. Oriok baino bat gutxiago. Begira aurrea nola datorren. Hemen San Juan darra. Zika Perezen agindutara. Orain zubia azpiko gune hori izaten da txarra. Hor, zubia dela eta korrontea gehiago bideratzen da. Nola abisatu dien, Minutu erdian, bali izan dira. Txandako datoak, ikusentzuleo, Zierbenak Kabori 4, San Juani 5, Tirani 7. Marrekoa. Zierbenak 9:27. Oriok 9:28. Ea Pasaido Ibaneko arrosek zer egiten dute. Hortik gora dira, garbi. Baina ez oso urruti. Balantza begira, Aurrekalariak sartu duenean. 42, 9:42, Kaboren denbora. Baborrak ez dira adibili eta nola tira duen estriborrena. Txarra izaten da. Maniobra ostean, Zierbenak Kabori 3, San Juani 5, Tirani 7. Lan erditako zelkapena orain artean aritu diren 8 traineruentzat, Zierbenak segundutxo bat hori, Kabori 4, San Juani eta San Pedrori 5, Tiran 8, Portu 10, Zumaia 13. Eta hau ja datu bada. Joan etorri osoa bilutze egin da gero. Eta orain korronte gehiago baldin badago, eta oraingo txandako hauek arraunean berdin jarraitzen badute, tartea orain iriki beharko liokete, Orio, San Pedro eta konpainiari. Daniel Vázquez, Cabo, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, Mario, el presidente, le vemos dando referencias, pasándolo, con muchos nervios, ¿no? Sí, estamos ahí, vemos que tenemos ahí un poco a Ciervana, pues que se va un poquillo. Pero bueno, estamos ahí luchando con San Juan y bueno, está ahí Orio también, que parece que estamos un poquito por encima de ellos. Y bueno, a ver cómo acaba la cosa, a ver si nos arrimamos un poquito a Ciervana, que es la referencia ahora, ¿no? Marcando a mitad de regata el tercer mejor tiempo, con mejores sensaciones después de lo de Sevilla. Bueno, en Sevilla no es que tuviéramos malas sensaciones, pero el tiempo era bastante complicado. En cuanto a la temperatura, que era muy elevada, tuvimos hasta un golpe de calor de 42 grados, 41, y eso en los chicos, en todos, pero bueno, los chicos en alguno pues se nota un poco más. Y bueno, ahora con este fresquito a ver si, remamos un poquito mejor y conseguimos ahí un buen resultado. Mucha suerte y ánimo, gracias. Venga, gracias a vosotros. Ari dira, Cabo bere oizko maila ematen ari da. Bueno, Zierbena momentu honetan buruan, Cabo 3-4, San Juan 4-5, Tiran 7-8. Hor dabil GPS-a. Nahiko egonkor, diferentziak, eta esan dezagun, 14-14, Cabok 3. Ziabogan, den Oriorekin bazuen, 4 segunduko kalera, 5 errekuperatu dizkio. Orain 14-13 Oriok eta Cabok 14-14. Ea ba. Eta hor kanpoan aizetxoa bai, Orain irudipena orain mugitzen ari dela. Zierbena Cabo baino 3 bizkorrago dator. Horrek ezan nahi du, Zierbena Orio baino segundu pare bat bizkorrago dabilela. Baina hau ez da bukatu. Tiranek 14 eta 19. Tiran San Pedro baino 3 segundo motelago. Hori datutxo bada. Bai, eta orain korrontea kontra. Normalean gehiago. San Pedro taren ikuspegitik hori ederra litzateke. Harrigarri ona izango litzateke. Zumaia azken biak eta tartean Tiran. Tiran sartuta Porturi 2 puntu, beste 2 puntu. Sakura beste bat. Hori da. Hemen, Kalipoak. Oizua heladi hori. Amalau eta 11. Orio baino 2 bizkorrau. Primero cabeza y luego rema. Orio gero batez ere bigarren luzea egin du, ona. Barkatu, laugarren luzearen bigarren erdia.
Begira, orain irudi hau, Ibon, nondik ea zer egiten duen Zierbenak, hortik jarraitu edo eta pixkat erdikaldera etorri. Hori da, orain erditik baldin badatoz, korrontea aurrez aurre, topo egingo dute korrontearekin. Estriborrera gehiagi joaten badira berriz, ondo gutxiago izango dute. Tiran garbi aldatzen, Ies egin du erdikaldetik. Hemen San Juan. Nik hemendik gauzak esatea erreza da, baina hemen korronte ikeragarria ikusten du nik. Horren kontra joatea. Txarra. Indarra xautzea. Eman da geldik, joaten ez, urak usten ez duelako. Hor da San Juan. Lehen balantza handia egin dute, ea orain ere bai, Orain ere bai. Eta 15. Aurrekalariak, arrar motxa sartu, hor baborrankekoak eta kontrankekoak eta guztiek, adi egon behar dute. Nabarmen. Hirugarren ziaboga eginda. Hemen Zierbena, Jaun Andreok, Zierbena nagusi 14 eta 11, Urbil Orio bira, Kabo ere bai, San Juan Laura, tartea txikia dira, 2. San Pedro, 5 segundotan. San Pedrok, San Juan eta Kabo, Orio bera, hori ez du galienduko baino, San Juan eta Kabo, hortxe dauzka, Eta Erne Kaborekin. Atzetik aurrerako estropada oso gustoko dute, Zierbena eta Kaboren artean orain 2, eta orain dela 20 segundu GPS-ak bat markatzen zuen. Eta orain berriro, hor da bildantzan. Begira orain, Pasai San Juan ere, zeharo estriborrera torri. Erreferentziak emanaz zutzu, Xabier Arrara, San Juango presidentea, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Beno, zein da gakoa gaur hemen estropada ere honetan denbora duin bat egiteko? Bueno, korrienteak eragin handia dauka, ikusten da gea, txanda batetik bestea, korrienteak gero eta indarra gehiagokin dago. Bino, bueno, hola da tokatzen dana, beraz, aitzakitzat ez dugu jarri behar. Egin behar dana da alik eta askarrena, eta, bueno, hortxe gaude, burrukan, Kaborekin hor sartzeri badaukagun, denbora honak markatzen nahi direlako. Korrientea eta marea ere aipatu behar dugu, Kezkaiturri nagusiak aurre hemen, zein da gakoa, bazterrera joan, erdira joan, ondo gehiagoren bila? Ez dakite, guztien norabideak kontrareloja izan da, berdintxoak dira bat bestiaren atzetik den geha, eta hasieran da, linbizikoak asmatzote du, bino, bueno, harreke jarraitzen duen biria besteak egiten dugu, hasi ez dago gaizki egiterik asko, osea, burruka egin behar da, asko eman behar da, bukaraino denak bide berdinatik guazelako. Sorterik onena eta zorionak neskengatik? Bai, neskak eta Oiartzungo itxaso apurrak ere bai, gure arronleekin batian dabiltzala, eragosi dute, beraz, hemendikanen zorionak guzti hori. Hemen Kabo, hortxe, ez dutzen, ez du hobetuko, Kabok ez. Kabok 19 eta 32, eta horrek esan nahi du, Zierbenak pauso handia ematen ez badu, ez duela Zierbenak ere hobetuko Oriorena. Segundo bat Kabori, ikusi orain, Orio eta Kaboren arteko koska, 3 segundu pasatxo 3 terdi. 19-29 Oriorena, Kabok 19-32. 3 segundu, pasata 3 segundu terdi. Hor da tira, asko sufritzen. Begira, ustutzeko. Berrogeita bi palan. Ergometroan bezala xe, Mikel, Mototxakin, aurrekoa, Jesus Ermelo. Hor da tirak, eta San Pedrorena, 19-26 San Pedrok. Ez du hobetuko. Ez. 19-27. Bueno, San Pedrotarrentzat ona, hori. Nola eskatu dien, Zierbenak Kaboren demoratan, Beraz, Orioren atzetik. Eta noski, agian Kaboren atzetik. Hor segundutxo batean orain ez dutuko dute. Kabo luze honetan 3 segundu jan badizkio zergatik ez, azkeneko minutu erdi honetan Zierbena baino askarra betorri. Ea ba. Orain, Kabo Zierbena baino bat bizkorrago. Honen txamarreko azkenekoa.
Azken aleginean Zierbena. Bihar etxean arituko dira, Petronor bandera jokatuko da eguerdian. Hor da, 19:24 Kaboren atzeti. Denborarik onena, Oriorena da, 19:29. Aizperoren mutilek lehenengo txandan. Hor da San Juan lanean. Eta San Pedrok, San Juanena ere, hobetu dezake, Ea ba San Juan. Horrentxe zubi azpitik, Joseba Fernandezen gizonak. Horro tiratzen du korronteak ikeragarri. 140 metro. Guztiak azken minutuan 40 palatik gora. Ez dutzen. Hauek ez daukate biharko estropada buruan, San Juanek Kabo baino 6 segundu gehiago. Ea ba. Zierbenak 19:23, San Pedrok 19:26. San Pedroren atzetik. Eta Tiranekin. 19:40, Tiranek 19:37 egin du. 19:40 San Juan darrentzat. Txanda batetik bestera aldaketa daude horrelako estropadetan, garbi dago hori eta gaur lehen txandan Oriok markaturikoa hor dago. 19:29 Bigarren txandako garaila Kabo izan da 19:30, 60, ea zer dioen Zierbenakoen presidenteak labur zara. José Luis Herrerías, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Andaba bien, Sí, andamos. Ese era el temor que quizás teníamos todos al inicio de esta temporada, pero finalmente estamos viendo que Zierbena tiene un nivel muy alto. Bueno, temor teníamos todos, pero bueno, también teníamos muchas esperanzas porque sabíamos que la gente había entrenado bien, el equipo estaba muy compacto y que sabíamos que se podía tener buenas esperanzas este año, más los resultados que habíamos tenido anteriormente. Hay que ver qué hacen los de la tanda de honor, pero en cualquier caso, ¿estás contento con el tiempo que ha marcado hoy Zierbena? Sí, muy contento porque creo que se ha hecho una gran regata. Hay gente para mañana también de refresco y creo que se ha hecho una gran regata. ¿Y mañana en casa? Mañana tenemos en casa, por eso. Mañana tenemos en casa. A ver si nos sale bien, las cosas nos salen todas bien y podemos disfrutar de una gran regata en casa. Que así sea. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Herrerías jauna posik. Oriok 19:29, Kabo gero 19:32, gero Zierbena, San Pedro, Tiran, San Juan, Portu eta Zumaia. Iragarkiak eta berehala Oresko txandan Kaiku, Astillero, Urdaibai eta liderra Hondarribia. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Kantabrian gara, Astilleron gara, Jaun Andreok, Guarnizoko ontziolaren bandera jokoan, eta erreferentzia Oriok markatu du lehenengo txandan, 19:29, Orio betu behar dute zelkapeneko lau indartsuenek bandera irabazteko. Eta zelkapeneko laugarrena Kaiku da, eta lakak eta kortak prestatutako mutil hauek izango dira lehenengoz lanari ekiten, eta gero minutu bateko tartearekin etxeko trainerua Astillero, Sevilla nain dotore agertu zitzaigun San Jose ontzia, jarraian Urdaibai eta azkena liderra izango da. Eta begira, haizeari dagokionez aldaketa, hutsaren urrengoa, txanda batetik bestera Ibon. Medio minuto! Batez ere haizeak nire dutze kanpo alde hartan egin duela gora. Kaiku dagoeneko prestako gora dezagun, hemen erlojupekoan jokatu zen azken estropadan, 2012an, orain iruditan, ikusten dugun, kuadrilak, Kaiku giro zuela. Jon Arrokero patroi orduan. Echa el veneno! Hor da Zurinaga oiuka, estatxe askutan. Palak barrura. 5! Bai! ¡Ay! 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 ¡Pecho! ¡Atrás fácil! Oso irtera ona, bate balantzarik ere egin gabe. ¡Atrás! ¡Atrás! 53 palan, ia etzan ere egin gabe. ¡Vamos agresivo al final! Arraun tertulietan eta zenbat komentario, palei buruz eta... Bai, nonbait pala zabalak atera zituzten Sevillan. Gaur ez ditugu nertu, galdetu ere ez, baina Sevillan dagoeneko guira pasaz begira. 40 gehiago paladan, dagoeneko guira pasaz.
Bi aldaketa egin da gaur, Mikel. Kaiku, Sevilla kuadrilarekin alderatuta. Barrura, klasiko bat, Gentza Zubiri, eta estriborrean Iker Pascual, kanpoan geratu da. Eta Zumbeltz Perez, babor espaldan sartu dute Angel Mari Rodríguez. Arrobiko mutikoa. Hori da, eta ikusten ez duguna, banika da. Sevilla netzuen jokatu, gaur ere ez, zarrendetan dago. Salida como antes, buena. Emango digu gero, Sarak, informazio hori buruz. Erne, hor da Astillero! Hor da Astillero, etxeko trainerua Sevillan erakustaldia mantzuena, ea gaur. Dani Perezek prestatutako gizonak hor dira. Ere txistu bizi-bizian, berrogeita hamaika pala. Begira. Erditik. Eta Kaikuk bezala, hauek ere. Sevillako kuadrilarekin konparatuta, bi aldaketa. Estriborran Keal, Daniel González, lanerako da, eta baborrean berriz David Pérez sartu du, eta Carlos Diez, 6. tostatik, 5. tostara ekarri du. Dani Pérez. Kaiku Astillero baino segundutxo bat bizkorrago hasiera. Erne orain, Bermeotarrekin. Bai! Hor da Bo Bizkaia trainerua lanean. Salzamenek prestatutako mutilak. Hankeko lanetan Elortegi eta gaur Ruiz nobedetariko bat eta 3 aldaketa. 3 aldaketa bat horixe, Miguel Angel Ruizek Sevillan etzuen jokatu. Orduan hanketik, Nando Rua ikusi genuen, gaur Jon Salzamendik kontrankera ekarri du. Gero, Jon Unanu eta Bazterretxea, tostak trukatu egin dituzte, baborrean Eneko Banoren beke sartu da, Mikel Azkarate aurrekalari postura bilalita, eta Zuleika, ohiko aurrekalaria, gaur Lehorrean. Beste aldaketa, Oskar Biudez, 3. tostan, Berzetxazkoe kontrankera ekarrita, eta David Iglesias gaur Lehorrean da. 3 aldaketa beraz, urdei behin. Erne Hondarribiarekin. Bai, hor da Ama Guadalupekoa. Hor da ligako nagusia. Garbi entzuten dugu, Joseba Munarriz. Momentuz Kaiku segundu bateko tartea duelarik beste ontzien aurretik. Eta harrituta erritmoekin, guztiak 50 palatik gora. Tarteka ikusten ditugu, bakarren bat edo beste. Horezko txandako, denak, lehenbiziko minutu erdian, 50 palatik gora. Hemen maila handia dago, Ibon. Keragarria. Bueno, 4 aldaketa egin ditu Mikel Orbañanose. Hori da, 3 baborrean, Asier Puertas kontrankean lanerako da, Ekaitz Aznar, eta Kalde Responda ere bai. Han babor espaldan, eta estriborrean berriz, Bikendi altzan. Gaur, Ama Guadalupekoan, Bateka Eligan, bi debutari. Bikendi altza, eta Kalde Responda. Hor da Kaiku. Lehen luzea, ona benetan. Hor ari dira. Laster ekarriko dugu protagonista bat, baina errepasa dezagun lehendabiziko proba puntuagarriak KE2 ligari dagokionez, eta Javier Arrarasek lehenago kontatu digun bezala, Oiartzunek irabazi du, Arkotek 2. egindu eta Camargo 3. izan. 4 eta 15 Kaikurentzat, Zaragandarrek eman dizkigu, KE2 ligako datuak ere bai. KE batekoa bihar izango da, Santurtzin, asteburu honetan estropada bat dute. Hemen konparaketan, eta Kaikuk 4 eta 15. Ea orain, bueltatzerakoan. Nolako ondorio atera behar du hortik. Korronteak hori ez duela egin, horrela bote frontoan. Segundu bat bakarrik, zirbena baino azkarrago. Zurinagak egin dit grazia, ziago batik atera eta atraskon laola olatuarekin atzen. Horre, Gaztan edo eta Aranberri bi patroiak. Ea Astillero. Ea etxean, klubak 50 urte, presidente aldaketa ere bai. Sevillan oraindik Francisco Garate agertu zen, baina Elizabete Carral da. Denboraldi honetarako presidente berria. Astillero, 4 eta 16, hortxe dala, Ibon. Kaikuren demorata. Orduan ere esan genuen, niri Astilleroren Sevillako salida aura,
edo agerpenura, ez den kasualidadea iruditu, ikusiko dugu, denboraldiak aurrera egin ala, baina itxura oso ona dauka. Hogeiko askatu du, Gorka Aranberrik. Pixka bat kokatzeko izaten da, hogei jakiteko, ez hogeikoa jotzeko. Jakin dezaten mutilek, hogei pala falta dituztela. Hay mucha corriente. Sigue bien, Nando. Delante de Hondarribia, La preparamos hoy otra vez. Begira. Segui. ¿Listos, cara? Motibatzen ordana. Segui, Agur. ¿Listos? Tarte oso txikitan dira. Urdei bera aurretik izango da. Vale, Estibón. Lau eta 12an gelditu dute. Askartxoagian, Ibon. Nire ustez bai, hor 4-4 edo. Bai, hala izango. Bueno, ia 13 dira, eunenekoekin. Era bat trabestu gabe, geratu da kronoa nire iritziz. Chavales, un bote a Kaiku, vámonos. Hondarribik Kaikuri bat, Urdaibairi bat, Astillero hori bi. Hori adirazten digun GPS. Arnaztu iru. Sartuko gaitu kaskan atera azkar. Golpe batekin. Hain iru hacia bako. Hor dator Kaiku. Begira, Astillero. Etorrita era bat. Eta bat ez dugu hortin nola torren. Korrontea zaizte aldera. Arrasta y sigue. Sígale. Alizaren bila, ordoaz. Atento urto. Urultza. Redondoria bisua. Hor txortxo ibiliko dira ba, Batxe. Oentxe. Amalau. Kaikuren Arranka. denbora izan da. Bueno, batuta horrekin geratzen gara, Urdaibairen kronometrai hori, agian segundutxoren bat edo bizkorregi. Segundu bat asko gota. Joan etorri egin da ikusiko dugu ondo. Eta ondorio aterako dugu. Urdaibaik, 4-12, ia 4-13. Hondarribiak 4-14, Kaiku 4-15, 4-16 Astillerok, Zierbenak ere bai, gero Kabo, San Juan, Orio, baina joan da etorri egin behar da. Ikusiko dugu gero. Eta horrezko txandako laurak aurretik, lehenbiziko erreferentzian. Ea orain, bigarren luze honetan. Hondarribi Urdaibai, Hondarribi, buruaren bilari dira. Kaiku 2 segundura, Astillero orain Laura, Jaun Andreo. Eta Astillero aurpegi ematen ari da, Sara Cobo idazkaria daukate hemen, buenas tardes. Hola, buenas tardes, Sara. Decíamos que el primer largo está siendo bastante igualado, Astillero también aguantando en esta pelea con los gallos, Aguantando la pelea contra ellos hasta el final de regata. El campo de regateo de hoy no daba mucho que hablar, también por la marea. Tú que lo conoces, que estás en casa, ¿qué particularidades tiene? Hombre, con la marea bajando, mejor tanda la primera. Pero bueno, veo que las demás traineras van luchando y se va viendo que la segunda tanda está muy igualada. Pero bueno, de momento Orio va marcando la cabeza de regata. Muchos cambios, ¿no? Empezando por la presidenta, 50 aniversario del club, muchas cosas nuevas, ¿no? Sí, renovando la plantilla de arriba abajo y con fuerzas renovadas y llegar hasta donde se pueda. Pues que es así, hasta donde se pueda, gracias, Sara. Nada, gracias, Sara. Hasta luego. Estropa ederra gara ikusten. Hondarribi Urdaibai, Hondarribi. Ea lan erditan Zierbena, 9:37 Oriok, gero Zierbena baino bizkorragoa izan denak, 9:28. Amorratzen nago Kaikuren erreferentzia ikusteko ziago gara. Orain txamarrekoa. Zurinagai. Arrokeriari gabe. Aurretik izango dira, baina bat edo bi, ez? Hortxe, gain gainean. Ara, 9:27. Arriba! Haze balantza pila bat, koiko balizantza. Zierbenaren denbora. Erne orain. Urdaibai, Hondarribi, Urdaibai, segundo batean dira biak. Kaiku Laura, Astillero, Seira. Ea ba. Final! Sigue! Hemen datoz Kantabriarrak, etxeko salen txalo artean. Astillero. Oraindik asko falta da baina, nik banderako lehia oraindik. Zabalik ikusten dut? Oso zabalik, bai. Momentu hontan bai. Kaiku Orio baino segundu bat azkarrago. Urdaibai da Hondarribia, aurretik datoz. Aurretik, baina zabalik oraindik.
Eta Astillero heltzen, San Jose ontzia. Astillero maila honean. Oso ondo aurrera. Erakusten ari dira, Sevillako etzela kasualitate bat izan. 9:28. Ha sido rápida, en 3, 1. Lan erditan, Orioren denbora da hori. 9:28. Eta hemen goiko ziago honetan, korrenteak tira egiten die, trenerua balizaren gainera, eta gero baborrak arraunak libratu ezinik ibiltzen dira, eta hortik horri ikusten dugun, zalaparta guztia. Urdaibai. Urdaibai, Hondarribi segundu batea. Hor Mikel Azkarate, Urdaiben aurrekalari lanetan, azken urteetan hori onda ibili da, postu horretan. Abisua. Ez ditu galdu. Bederatzi eta 32, ia 33. Eta Hondarribia segundu bat bizkorrago datorrela esaten digu GPS-a. Dagoeneko 9:32, Zierben Ariboz, hori 6, hori tarte bada. Hori bai. Aizea, beste datu bat, gesten, normala izaten den bezala. Hori da. Garai hontan. Begira, orain GPS-a bigarren segundora joan da. Txaz bera 10etan izango du. Orain di beste 3 falta dira, orain txe, Maria erdia. Amun Arriz eta bere mutila. Bere ala abisua urkori. Begira, segi, zema pala galdu. Pala bakar bat ez da, Pasa egin du propio, naita, eta orain, baurrek lanak, Kazrionek ostaura, abante. 9:31, Jaun Andreo. Lan erditan Hondarribia azkarrena. Urdaibaik segundu bat gehiago. Kaiku eta Zierbena postera, Orio 6, Astillero 7, gero Cabo, San Juan, San Pedro, Tiran, Portu eta Zumaia. Hor duzu ez elkapena. Lan erditan, Astillerok. Solia itxasalarrean, Jaun Andreok. Oain, Baiako balizaren bila doaz. Estropa oso polita. Zoragarria ikusten ari gara. Begira orain, pera nora doazen, erditik, hor pixka bat estrigorrera jorezkeo, hor ere, ondoak heldu egiten baitu. Pedro Maria Bando, Kaiku, arratsaldeo. Bai, arratsaldeo. Ondo doa, estropa da, irtera bizi-bizi egin duzue. Bai, lehenengo luzean daiko polita, eta hortxe 6 segundo, hortxe eskaz, bigarren ziagoan, eta, bueno, hirugarren ziagoan ligaten garen mantzentzen instantzia horregaz, bueno, azkenengo luzean, ikusten da barea ja berrantza eta gero eta gure gehitsi hau, bueno, mantentzeko beste taldeagaz aurreko txandan kostatu da. Pedro Mari, ikusi dugu, astean atea dela Andrei Banikaren inguruko informazio bat, bai estatzeko edo esestatzeko unea duzu, gaur ez dugu hemen ikusi eta Sevillan bai bat zegoen. Bai, bueno, gozanan suplete moduan, eta, bueno, berek ados zegoela egoera horreka, eta, bueno, ez dago zer ginek, momentuz tripulazioa eta antolatzen dauna entrenadoriak mantentzen dabe eurek ezen dabe tripulazio berrak onartu egin behar dela eta onartzen ez badau, bueno, aldia aurretik doa errolari baino. Sorterik onena. Bai, eskerrik asko. Mezu garbia, Pedro Maria Bando, berare arraunari handia izan dakoa eta mezu garbia. Horda Kaiku, guazen bizkor, Astilleroko prestatzaileak estropadatarian izan dakoarekin. Dani Perez, Galiziara bera, Astillero 9 segunduko atzerapenarekin Hondarribiarekin konparatuta, Hondarribia Urdaibe baino 2 bizkorrago, ea Dani Perezen azalpenekin, aurrera. Sí, la verdad es que sí, lo que pasa que falta por confirmarlas. Tenemos la ilusión por una parte de que es la regata de casa y bueno, como el aniversario y tal. Lo que pasa que también sabemos que es una regata difícil porque nos vamos a medir directamente con los equipos más fuertes, sabemos que, o somos conscientes de que nos falta para estar en esa tanda, pero bueno, la regata de Sevilla nos ha puesto ahí y vamos a intentar hacerlo lo mejor posible. Somos conscientes, llevamos toda la semana planteándonos que iba a ser una regata dura, no solo por la tanda, por los rivales, sino también por la marea, pero bueno, si alguien conoce bien este campo de regata somos nosotros, intentaremos exprimir esa experiencia, ese conocimiento, y bueno, salir con las sensaciones de haber hecho nuestro trabajo bien y la marea que nos ponga en nuestro lugar.
Bueno, 14 eta 15, San Juanek egin du denbora hori. Zailkapenean erdian kokatuta eta bi indartsuenak falta. Gauko bi indartsuenak momentuz. Orain Astillero eta Kaiku, Urdaibai eta Hondarribiarekin, pare bat treneru galduta, bi treneru tardi. Bai, hautsi eginda, Bai. Luze honetan, Hondarribi buruan Urdaibai bira, 7 Kaiku, 10-11 Astillero. Hemen Bermeotarrak. Segundu bat, 2 segundo, Hondarribi eta Urdaibairen artean. Abante Baborra, 6-0. 0-5. Amalau 0 bederatzi markatu du. Zirbenak 14 eta 11, Oriok 14 eta 13, Kabok 14 eta 14, Astillerok eta San Juanek 14 eta 15. Hondarribia, Urdaibai baino, 2 segundo bizkorrago. Chavales, ataque, proa! Mikel, justu bai, ja! Ustutzeko, Mikel Azkarateri, ustutzeko. Orain kontua da, Urdaibaik eta Hondarribiak uneren batean igo egin beharko dute. Hau txirrendularitzan esprina noiz hasi bezala izaten da. Orduan, eskatu behar da, eta hor, behin irekitzen den antartzen da, askotan hori izaten da. Gero eutxi. Hori da. Hasi eta eutxi. Noiz erritmo aldatu. Hemen dator ba. Ama Guadalupekoa. Garbi aurretik. 14-0-3. Orain arteko denborarik onena. Ziabogadenak eginda. Ea ba orain. Hondarribiak errentatxoa badu. Begira. 2 segundos más rápido, 2 segundos más rápido que Urdaibai. Azkarra zodatu da. Kontrakoa denean, gezurtxikiren bat baina, alakotan ez. Eta orain, denak bazterrera. Istriborraren gainera. Horre, treniruek ikusten ditugu. Hor doazen tokoan ikusten dugu. 10 metro horrerago, aldea, luze batean, 5-6 segundokoa izan daiteke. Gaizka Beitia, Urdaibai, Arratsaldeon. Bai, Arratsaldeon. Bueno, lehia, honetan ikusgarri ikusten ari gara, Bai, oso ikusgarria. Segundo bi atxetik hortxe gabiltz, hortxe. Hautxe eginda bigarren luze honetan, estropada zeuen alde eta Hondarribiaren alde. Bueno, hori zalek ez da. Gaurko zer esperantza edo, Hondarribiari aurre hartzea gogorra izango da, ez gaur bakarrik, denboraldi osoan zehar. Bueno, bai, gure asmoa hori da, ez da? Lehen izatea danolez. Danolez, batzuk gogobeatu, beste batzuk txarro bai, gure asmoe, lehenen geratzi da. Baldintzak gaurko estropada ere moari dagokionez, zeiritzi? Bueno, ez dut uste baldintza txarrik dagonek, bai, hombre, lehenengoko taldetik azkaningoko taldera diferentzi pizka bat badau, ure dala eta ez dala eta lehen asko behur gizago egon da orain gitxitxo da, hori beran eragoz penatagoz. Sorterik onena, eskerrik asko. Zeu eri, bardit. Beitia jaunaren azalpenak hemen bere mutilak. Hondarribi aurreti da, 3 segundo bizkorrago. Beste segundua. Eta Kaiku bederatzi 10-era, Astillero erori da baita ere, 16-17. Nioen, Miguel, segundu bat gehiago psikologikoki ireginik eragarri izaten du horrek. Batera hurbildu dira, Lehen bi luzetan tarteka parean ere bai. Bueno, Kaiku, hemen da Kaiku, azken metrotan. 80 metro, hor dira. Bizkaitarra trainerua. Orioke 19-bederatzi. Aurretik. Hor da Kaiku. Orioren aurretik izango da. Bai, hobetuko du. Hor da Kaiku, 19-26. 19-26. Eta horrela bukatu behar da. Dena eman da. Hemen Hondarribia. Gogoratu aste honetako entrenamentua, zerbait ondo egina izango dute. Eskotan entrenamentua sentsazio bat hartzen denean esaten da, gogoratu hauxe da egin behar dauden. Astillero, Kastan edo, eskatu. Urrutitxo geratu da, 18 segundura. Berroi palapio eta honako. Ala ere ondo. Bai. Ala ere ondo. Astillero, hor gaur erdikaldean geratuko da. Baina oso txukun. 1 metro pasatxo. Hor da Astillero bukatzen. Urdaibai segundutxo bat errekuperatu dira Hondarribiri. Bira da. Kaikure demora 19-26. Honezkero jakingo dute, Urdaibaikoek. Zuzendu egin dute, 19-25-82. 26ko hor da pantalla.
19:32 Astillero. 19:32. Kabok ere bai. Kabok ere bai, eunenekoak oso garrantzitsuak izango dira. Begira, Bermeotarra. Azken metrotan hauek ere, 125. Bandera dio. Begira azkarate, lerdea dariola, animatzeko. Lertuta, bai. Aurrekalariaren detalia, aurpegia zuri. Lerdea dariola. Hori da emate, hori. Kaikuk 19:10 marka du, hemen. Bueno, egia zan pixka mugituak ere badaude balizak eta hemengo marka aparte utzi behar da. 19:16 bideo finisharekin neurtu aurretik. Laura igo da Hondarribiaren tartea. Beste segundo bat. Bandera berdea izango da gaur ere, Ibon. Azken metrotan. Orain bai, orain igo dute. Orain bai. Lau bizkorrago. 42 palan. Bigarren jardunaldian, bigarren bandera eraman nahi dute Hondarribiarrek. Eta kirten eskutan dute, Jaun Andreo. Begira, jota jogote. Urdaibaik 19:16 markatu du. Gero Kaiku Orio Kabo Astillero Zierbena. Azkenengo txampan! Bai! Hondarribiak bandera! Hondarribia! Hortxe da! Bitik bi, Jaun Andreok! 19:12 garaipena Hondarribiarentzat! Eta post galanta! Kalder Espondarentzat, Bikendi Altzarentzat, Gazteentzat, debutari, eta entrenatzailearentzat, eta klubeko agintarientzat, eta herriarentzat. Arrobia hor barruan eta garaipena. Hori da, eta garaipena, debutariek. Lau aldaketa egin eta gaur ere bandera. Eta hori ez da askotan ikusten, debuta eta bandera. Kalder Esponda eta Bikendi Altzarentzat. 12:68 pantailan dugun denbora Hondarribiarentzat. Urdaibai bigarren, berriz ere, Sevillan bezala. Kaiku irugarren, orduan Astillero izan zen irugarren, gaur 6garren. Kaiku irugarren, Orio laugarren. Hala ere, puntuak batuta Orio zerkapenan 5garren tokin egoko da, eta ea bihar, Oriok erronka polita du Astillerori puntuak jatea, gero herrian Orezko txandan sartu alizateko. Eta Orezko txandan bihar Oriok izango du. Hori bai, bihar bai, dudari gabe, gaurko lau onenak. Hau dituzue, bideo finishak aztertu eta gero denborak, Hondarribiak 19 eta 12, Urdaibaik 19 eta 16, lau segundo gehiago, Kaiko 13ra, Orio laugarren 16ra, lau hauek bihar, Petronor banderan Orezko txandan, 5garren Kabo 20ra, Astillero 20ra, begira, Kabok 6 puntu bat Kaboren alde. Astillero 6garren, 7garren Zierbena, 8garren San Pedro, egun ikaragarri ona San Pedro tarrentzat. 9garren Tiran, 10garren San Juan, egun ezain ona San Juan darrentzat. Hori da, Portugalera handia. Portugalete, koska dago ja, hor koska dago. Portugalete 33ra, Zumaia 40ra, eta zailkapen nagusian Hondarribiak 24, Urdaibaik 22, gero Kaiku eta Astillero aurrera Hondarribiaren ordezkariarekin Sara Gandara. Francis González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Bitik bi, eta gaur ere, zuk esan bezala, asko sufrituta. Bai, ikusi dugu, estropada gogorra izan dela hasieratik bukaera arte, ikusi dugu Urdaibaien denborak oso parekoak izan direla estropada guztietan, guztietan segundo bat, pare bat egon dira bien artean, eta ikusi dugu, azken arte eta diferentzia oso txikia izan dela. Orezko txandan, Oiarrak eta Oiarren artean etxeko trainerua, Astillerok ere gaur aurpegia emandu. Bai, Astillerok eta bai beste talde batzuk ere. Ikusi dugu oso diferentzi txikiak izan direla, nik uste dut 6-8 lehenengoen artean, orduan ikusten da hemen gauza bikaina egin behar direla hor aurrean lehian egoteko. Gauza bikainak egin behar dira, naiz eta estropada eremuak, zerrezana eman.
Bueno, hasiera batean beldurra genuen, ez? Eta ere ibaietan jolasten diren estropada hauetan eta marea ez dagoenean punta-puntan, bueno, diferentziak egoten dira normalean. Baina, bueno, gure lana egin dugu eta, bueno, ikusten da, ez? Erlojuz kontrako bi estropada hauetan ondo moldatu garela eta gai garela edozein moduan ibiltzen. Ia ba, itxaso zabalean, nola moldatzen zareten, ez da? Bihar ikusiko dugu hori, Zierbena. Bai, gure itxaropena horixe da, han ere maila ematea eta gure lan egiten badugu ziur nago hor egongo garela borrokan behintzat. Eta zeuen lana ondo egiten baduzue, koroa, zeuena izango da? Bueno, oraindik asko gelditzen da, ez estropada joan behar da, hasiera bikaina egin dugu eta, bueno, gu jarraitu behar dugu, bestek ere zer esana emango dute. Tentu handiz, eskerrik asko. Bale, zuei. Frantxis González Etxabarri, Irri Fartxu, hor da ba bandera, bitik bi gazteak aipatu ditugu, baina bandera asko irabazitakoak ere bai. Etxebesteri buruzko datu hori, Gaztainazpi jauna. Xabier Etxebeste, gaur, ama Guadalupekoan, laugarren etostan ikusten dugu, 75. bandera San Miguel ligan. Gehien irabazi dituena bera da, Iker Zabalak bera baino, dozen arredi bat edo gutxiago ditu, baina Etxebesterena ikeragarria ere ditzen zait, Kaikuko urte honak garrapatu zituen, Castron ere bai, Orion ere bandera dezente ere bai, eta pentsa, 75. Gaundarribian, ze klubetan ibili den, ze maila eman duen, hor diamante badago. Hori da. Berak ere emango dio noski taldeari durik gabe, baina gero nora joan ere, eta zenekin joan ere, asmatu egin behar da, beti ez da asmatzen, eta honetan asmatu eta teia jaso lehenengo. Hori da, teia jaso, asmatu, erabaki, eta gero garrantzitsuna. Tosta irabazi, eta tira ari, Hemen tira gabe. Bueno, patroien zelkapenari buruz esan didate gaur, kanpoko balitzan, neurketa egiterakoan, gora bera txoren bat izan dutela, eta horregaitik erabaki dutela, punturik ez banatzea. Beraz, ez da aldaketarik, horregaitik, Endika Perezek, 3 puntukin jarraitzen du lidertzan. Orain Hondarribia. Eta Rebila jauna, banderarekin, prest. Gaztainazpi, estropada zoragarria ikusi dugu hemen. Oso ona, bi erlojupeko oso politi ikusi ditugu, Sevillakoa bai, gaurkoa ere bai, eta bi aurrenegoz, hainbeste pala putzuan jota gero. Ez da itxaso zabala, baina hor olako politak izaten dira. Oso estropada toki ederra da hori. Horrebila, aipatu duzu ezta, Mikel? Hor, Alkandora ordinarekin ikusten duguna. Oso arrautzalea. Bai, aspaldi ez genuen ikusi, garai batean bai, pentsa, Castro, Pedreña, Astillero, hiru Kantabriar kotxa zaten ziren. Euro batzuk bideratu zituen, Arraun Mundura eta Kantabriako kluben mesedetarako. Alde batetik eta bestetik. Kartera pixka bat azten duzuen. Kartera eta telefonoa. Zorionak Hondarribiarrei, Joseba Amunarrizek gazteekin, Andueza jauna ere, ligako presidentea hor aldamenean. Debutari bat, Biken Dialtza, Asier Portaz ondoan zuela. Eta bandera, Rebila jauna, bandera, Joseba Amunarrizi, Astilleron jaun Andreok, oso estropada polita ikusi dugu, 19-12 Hondarribiaren denbora, 2012an Kaikuk 19-10-62. Estropada polita, estropada ikusgarria, eta posi joango gara gaur hemendik, eta alai, animaturik. Ea bihar, ze gertatzen den Zierbenako uretan. Eta biharko estropada askotan esaten duguna, oraintxe bertan azten da, kuadrilentzat eta arraunlari hauentzat, orain deskantzatu pixka bat, arraun pixka bat egin, hotelera joan azkar jan, 2 ordu baino lehenago jatea garrantzitsua hemen da, errekuperatu, masaje hartu, eta, ez da mala horretan, beste estropada bat. Gora arraunak, zorionak Hondarribia, bizkor datuak, lehen luzean azkarrena Urdaibai, bigarrengoan hori jo, azken bietan Hondarribia. Hondarribia liderra 24 puntorekin, zailkapen nagusia hemen da, liga, bitik bi irabazita Hondarribiak 24, Urdaibaik 22, gero Kaiku eta Astillero, jarraian 5. Orio, 6. Zierbena, Cabo San Juan, Tiran San Pedro, Portugalete eta Zumaia. 2. Urdaibai, bi hitz kendu behar dizkiogu Beitia jaunari, bihar lortuko aldute ba, gauzak iztutzea Hondarribiarekin. Beharko diogu berari, gaizka, hortzak ez dutuko aldizue bihar Hondarribiarekin? Bai, noski duari gabe, ziur.
Izan ere zaude oso konforme gaurko bigarren tokiarekin, ez da? Ez, bigarrena ez, konforme lehenengokuaz, bigarrena gaz, inoiz bez. Itxaso zabalean, Urdaibai ondo moldatzen da, ikusiko dugu bihar zerbenan segertatzen da. Bai, asko beho, beto, traineru itxosorako eginda dago. Gizau ez da, zer izanik. Ikusiko dugu sorte egon biharko eta egon kontent gaurko bigarren tokiarekin, naiz eta lehen da bizikoa nahi, Bai, egia da. Eskerrik asko. Zeure, agur. Hor dira Hondarribiarrak pozik, bihar gehiago Jaun Andreok, orain kirola jarraipena izango Euskal Telebistan, pilota partidu bikaina Markina Xemeindik eta Hondarribiaren garaipenarekin Ibon Gaztañazpi pozik egingo dugu buelta Euskal Herrira. Hori da. Gaur Hondarribiak eta bihar zierbena izango gara, oso bestelako baldintzetan, eta ni behintzat, eta arrauntzalea pentsatzen dut ere alaxe egongo dela, amorratzen, dagoeneko palkak, olatuak, popareak eta alakoak ikusteko. Hondarribiarrak lasai alegina eginda, burua uste asko, entrenatzaileentzat, arraunlarientzat, patroientzat, baina aztertu beharrekoak eta ikusi beharrekoak ikusi ditugu, estropada ederra izan dugu, Oriotarrek irabazi dute lehenengo txanda, gero kabo, eta azkenean, haundien garaia heldu denean, horra saldu dira Hondarribia eta Urdaibai, esan behar dugu Urdaibaik eutxi diola Hondarribiari estropada erdira arte edo, baina bukaeran Ibon Gaztañazpi Hondarribia indartsu eta haundi hori agertu da berriz. Bai, hor ikusten da, batetik Urdaibai, Hondarribiak bitik bai, baina Urdaibai bi aldiz bigarren. Bai, bigarren, bi aldiz. Bitan diferentzia txikia bai, baina badirudi Urdaibai hor gainean egonagatik, ni sentsazioa daukat, ez dutu behar denean, edo erritmo aldaketa erlojupekoetan eta egin behar denean, Hondarribiak gehiago azaltzen duela, hori aldaketa hori, edo bere alde erortzen dela. Bueno, itxasoa falta zaigu. Bai. Itxasoa. Bihar goaz zierbenara, ea gertatzen den han, Zaragandara, ikusmina bai, biharkoari begira, ez da? Bai, esan bai, denak daude itxaso zabaleko estropada noiz iritziko zain, eta hori bihar izango da, eguerdiko 12etan, eta gonbita, besterik luzatzea etzaigun falta, geure ikusentzulek ere bat egin dezaten estropada handi horrekin bihar zierbenan, 12etan hementxe izango gaituzue, bertan zer gertatuko den kontatzeko prest bezain pozik, eta hemen pozik ikusi ditugun bezala ordezkariak bihar ere antxe izango dira, ia baldintzak nolakoak izango diren, izan ere uste dut itxasoa nahiko zakar egongo dela. Bueno, metro bateko olatua baldin badugu, ez gara gu triste jarriko, Ibon! Ea izeak zer egiten duen, eta aipatu behar dugu, azkeneko bi ediziotan, Urdaibaik irabazi duela, gainera. Zierbenan, horrek ere, guztoko leku ere badute, Orio ere, horrezko txandan izatea, nik uste dut, puntu bat ematen diola horri, beran ere, San Pedro hor pixka naharmendu da, Zumaiarrentzat buruko min pixka bat ere izango da, bitik bi hor atzen geratuta, oraindik gauzak ez du daude, sailkapen orokorrean. Hau hasi besterik ez da eginda. Baina, hasi gauzak ikusten hasi gara. Hasi gara. Oso ondo, besterik ez, bere ala ETV kantxa gurean, eskerrik asko, eta bihar arte.